Ekin, kooperatiba industrial bat da, sortu zen hori 1973-en, hasieran sortu zen kooperatiba moduen, lehenengo 80 bat bazkide ziren, gaur egun 180 langile inguru gara, hortik bazkideek 146-8, 1979-an, horito putzesko bada, urte horretan izen zen lehenengo urtie emakume bazkide moduen egon hartu zirenak. Gaur egun, 12 bakarri gauz, naiz eta emakume gitxi zen, saiatzen gara apurtxu bet, berdintasun plan legaz, indarra emoten apurtxu bet horreri be. Hoi momentuen, 180 inguru pertsona gara, Euskal Herrien, eta hemen boroan gara, 115 edo, eta Lemoan daukagu beste planta bat, han 15 pertsona inguru dire. Ekinen produktuak, oin gauz, banan dute, hiru unidade, zera, amezatzu, unidade negozio izatezu, ez? Dauze makine, balde batetik, egiten duz makine pe bai, egiten duz erremeike, automozinorako, eta erremeike espeziala pe bai, aeronautikarako eta energiarako. Ebaketa zorrotzeko erremeike egiten duzenak, deki garrantziazko neurri aldetik, ez? Oso tolerantzi iztue deki ez, eta orduen horrek egiteko makine pe oso berezile behar di. Erremeike horrek aplikazioa deki ez automozinoa, geur por geur egiten duzen erremeike guztizien, 70 gitxi gora bera, diez automozinorako, da beste 20 aeronautika eta energiarako. Guk egon intzesan 100-100 praktikamente egiten automozinorako, eta hor kontu erotu egintzesan aeronautikako produktua zela etorki usinerako apurbet, emon goskune ez dakit hori egon kortasuna edo ikusten da automozinoa elektrifikazioari dela eta mekanizioa gitxi haudeko, ongo kotxe barrezek elektrifikazio elektrifike eute dauzenak eta hibridoak ez beha elektrifiko eute dauzenak bai, deki ez komponente mekaniko gitxi hau, eta horrek eragiten dugu gure produktua murrizten joati. Aeronautikan hasi gara inbertsio asko egiten, komertzialki lan berezi bat egiten, eta bere frutuak emoten ari da. Munduen, aeronautikako arloa brotxeuen produktu, brotxeuari buruz, itzegin dira bakarrik, egongo gauz Euskal Herri mailan eta Estatu mailan ekin, dau Frantzian dau beste bat, Italian dau beste bat, Alemanian dauz pare bat, eta Japonen da, zien gila beste, oza, ez gauz, kompetidore asko ez, oz, merkatu da oso murrize da, egile esan. Ikusirik apurtxu bet, merkatuen ja, gure bezeruek eta dauzela mundu guztien, erabaki genduen apurtxu bez Europatik be urteti, ez da? Prospekzioa apurtxu betein da gero, erabaki izan, Asian, zabaltzi planta bat, martxan eguen planta bat erosi genduen, orain 80 pertsona da bizan nien bertan. Eta adibidez Mexikon, han bai zerotik hasi ginen, epin izan planta bat barrize, Mexikon 40 pertsona inguru die. Planta bizetan erramita bakar egiten die. Gure salmenta guzti totaletik, horrokorretik, esango behunke Europa mailan dauzela, duer por behar munduen egiten dugun fakturazio totala urtien adibidez ekin je, baiten du 75-80 Europa mailan, eta 90 Asia eta Amerika. Urte berezize izen zen igezkue, 60 urte ez dide alan porolan egiten, eta jai batzuk antolatu ziren, bai hemen plantako fatxada printzipala margotu egin zen, eta gero jai bat egin zen udapartien, eta kanpoko plantako pertsona be, gonbidatu ziren hona torteko, gurekin batera ospatzeko. Lehendakari zebe etorri izan, egin zen akto instituzional bat, gogoratzeko, eta oso urte polita izen zen igezkoa. Guk ez dugu oso lan esateko, ez dakit, egun bezero, mila bezero, gude guz, bezero gitxi, baina bezero garrantzitsuen. Ez dago, bezero asko, hemen Euskal Herri mailan egongo die, eta Espainia Estatu mailan, 20-25 bezero garrantzitsuek. Da garrantzitsuek, garrantzitsuenak izango die 12, volumen guzti egiten da biena. Gero, Frantzian deku guz bezero garrantzitsuek, Italian gitxo, Italia da purru beti igual, merkatu bastante zaila, Alemania da,
igual garrantzitsuena Europa mailan, zer zentralien, gero Mexiko oso garrantzitsue, Mexiko da oso garrantzitsue, Txinan be deko guz bezero garrantzitsue, eta India, lehengo bezeroakin, bueno, ba, euskeraz zaiatzen gara. Egiz esan, gero eta gizau, bertako bezeroa be, asko euskera guztetan jakiela egi euskeraz. Eh? Bai, bultzatzen da, zeure pe gertzen da, ba, bultzatzen da bizela euskera. Hori da, ez da gile, dauela apuruete giro bat edo, ikusten dala euskal zaletasune igual, ba hor, ero mantendu edo gehitzen doala. Euneko laurogei bat edo euskaldune gara, eta hori da, ba, lehengotatik ja hasi zielako apurtxu bet, ba, euskara bultzatzen eta euskaldune jendia hartzen. 2000 urte inguruen hasi ginen euskara planagaz, euskara batzorde bat sortu zen, egin zen adibidez, ba, irudidun oiztegi bat, ba, gure produktuko berrak hitza zelan esaten ziren euskaraz, eta ba, pertsona bultzile, ba, apurtxu bet iztegi hori erabiltzeko, ezta? Nik esango nuke ekinen adenien, badauela euskera bultzatzeko gogo bat eta indar bat, ez? Jarraipena emoteko apurtxu bete euskaraldiari, ez da, ba, beste aste bete edo, ba, apurtxu luzetu, eta ingeduzen txapak eta egiten dugu, ze, ba, hago bizi eta belarri prez, berdinek, ba, apurtxu bete berton be, ba, jentiek, apurtxu bete jarraitu deizen horre euskara egiten. Da, 2005 Bizkaiko Foru Aldundiak bai euskarari saria Moskuan beste kooperatiba batzuekin batera bai. Pentsa donik txapi jarri de euskara sinik ero nahiko dela, bai ez da nikoa, ez igual bultzatu egin behar da, ez. Euskaldunok euskara egiten bugu ondo da, bai ez dakiz indari da gutxi bihurtzu. Besti ere be bai. Bultzatu egiten, ez. Ba, ikusite apurtxu bet, ba, inguruko enpresa pe, ba, elkartu egin direla euren enpresan euskeri bultzakada apurtxu bet emoteko, ba, pentsatu dugu gau be, ba, eurekaz batera, ba, hobeto egongo gariela, eta baren artien, baia euskerari bultzakada apurtxu bet emototzen enpresa barruen be. Zer naiz eta euskera plana eukin eta euskera batzorri eta, ba, apurtxu bet lagundu egin dau, ba, beste batzukaz batera, aurrera egiteko. Guk hori impulso bat emotie euskerak jarraitu dezan bai gizartien eta bai industri mailan eta ekarpena da hori, ez? Ba, euskera mantentzi. Gure nortasun nagirize hori da euskeri, gu, bueno, euskeduno gara, betidanik euskera zein dugu, ba, hemen bertan lanien be, ba, hori euskera mantentzi da.